tira, fundamentu pixka bat lagunak. Berriro egingo dugu agurra, ea. Arratsaldeon, Santur! Kontxo, seriotasun pixka bat, mesedez, Ea, ez eiguzue lagunak, ez eiguzue adiskideak, nola izena du herri dotore honek? Horixe bat, beraz, arratsaldeon Santurtzi! Eta arratsaldeon Santurtziarra! Ase, ongi etorri makala. Aurkezpena egiten ere, zozo mortala aiz, txurri. Mirri pasatu egin naiz, Begira, hemen denek ezagutzen duten nire aldarte ona. Nire txitxeron egokia izateko gaitasuna. Jose Txoituarte baino aspergarriagoa aiz. Ikusi eta ikasi! Baina! Tunanteak, lortzagabeak! Hauek ez daukate ez edukaziorik, ez jarrera aproposik, ez ezerrez! Mirri Txiriton, ale, zuen ikuskizuna ikusi nahi dugu berehala! Deskalabroa, baina hauek ez dira gauza, ez dute inoiz tajuzko ezer egingo. Baina, ze egin duzu, tira, gaizki hasi gara eta gaizki hasten diren gauzak oso gaizki bukatzen dira. Kaixo, Santurtzi! Arratsaldeon, Santurtziarra! Gora, itxurengo txuntxuneroa! Akabo. Amaitu da zuen aurkezpen tamalgarria. Txiriton, kanpo laurresa honek kontrakoa esaten badu ere, ederki berotu diagu giroa, Izerdi patxetan nagoela? Jopelas, orduan herri osoa kutsatu baino lehen, kantu eder bat abistu behar diagu! Doinu alaia eta goxoa duen baladatxo lasaia, adibidez? Ni pentsar, indarra eta sugarra duen kanta vibrantea, arrinku trinku!
Arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Sagarra lore lore denbora denean, sagarra lore lore denbora denean, gazteak hankakarin soinua astean. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Iru ta iru sei dira ta iru bederatzi, iru ta iru sei dira ta iru bederatzi, festa giro honetan ez gabiltza gaizki. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, arrinkun trinkun trankun mailuaren hotxa, hemengo lagun hauen festarako poza. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Sagarra lore lore denbora denean, sagarra lore lore denbora denean, gazteak hankakarin soinua astean. Lan lara lai, lara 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 larai, lan lara lai, lara lara larai. Erne lagunok, erne! Trikitraka trikitronen, futbol talde ausarta bat sortu dugu. Eta aurki, txapeldunen ligan parte hartuko dugu. Ikusiko duzue. Joseba Etxeberria baino gol gehiago sartuko dituta izue. Sinisten ez, ala? Aizue, baina entrenatzen hasi beharko nuke ez da? Bai. Eta, zuek ezagutzen aldituzue bi txoripoto honela nirekin entrenatzeko kapaze direnak? Bai? Nortzu dira? Egia da, nola ez zait lehenago bururatu ba. Gauza baten, ni euren bila joango naiz. Bitarten meserez, zaindu ondo baloi hau inork eraman ez dezan. Ados? Bai? Gerarte bat. Hace baloi itxusia. Nore nada. Norena? Inuizente horrena. Eta eraman aldezaket? Bosta xola niri zuek diozuena. Ideia izugarria okorretxo zait. Gero arte! Listo. Dena pentsatuta xa gauz. Txidon, ateixain izango aiz. Ni aurrelari! Eta itxirri, ordezkoen aulkian etxerita egatu kaiz. Ez eta ez, baloia nirea da eta kitxo. Non dago baloia? Mentxe. Baina zer gertatu da, non dago baloia? Aizue, hartako zuentzako baloia da, ninoa ez da ikusi. Ez, baloia handia duk, dotorea. Ez altzen handia eta ederra, ez da? Bai, nuski. Eta zer gertatu da hemen ba? Bai meni gabe arrebatu du baten batek eta eraman egin du? Nondik? Lapur gaiztoa
presta dadila ba, zigarrolako sesenaren astinaldia jasotzera, Aize, Mirrita Txiribiton, Mirrita Txiribiton, berandu baino lehenago, guazen baloiaren bileta, kitxo. Tira, etorri, guazen ezkar. Ara, hemen dago! Nik utzi dudan leku berdinean dago gainera. Baitxiran, baloi ibiltaria duk. Honek, igora estarroa baino kilometro gehiago inditik. Txorakeriak utzi eta guazen lehen bailen partidarekin hastera. Ea ba! Sorginduta xago baloi hau, sorginduta xago, Ze sorginta, ze arraio, antzokiaren atea zabalik utzi dute, eta noski, haize korronte batek bultzadu. Oize, aizue, espabilatu, mugi altza ipurdiak eta batek intxizalatea, jopelaz. Tira, berandu izan baino lehenago, guazen birreskuratzea gure baloia, tira, guazen! Ara, harrigarria. Berriro hemen dago? Tira, ez dezagun denborari galdu. Az gaitezen lehen bailen. Aizu, hau ez da oso normala, ez da? Hemen norbait arpaiotzen ari zaigu, ez? Nor? Orain ulertzen dia dena, Hamen xago, baloi hori. Hemen... Mirri, baina... Plas. Fastidiartze, etxau baloirik. Eta sorgin horrek, balore batzur nahi balin baditu barriteko, barrin desala bergaraldea dik joala eta harrapatu itzalango iruin usonte. Kaskajo bihurria, hanboto aldera joan beharra daukat. Baina, harrapatzen zaitu danean, ederki berotuko dizut ipurdia. Lasai, sorgina, eta xaxarratu, Nahi duzu jostorratza hartu, eta baloi pusketak hartuta, zuretzako kulero modernoak josi. Eta bestela txiribitonentzako kalzontzillo dotore batzuk. Txikitzoa geratuko zeskillo baina. Egia, txiribiton, horrela izango haiz, akelarreko errege. Hori da, eta denok esango dugu, gora txiribiton! Eta gora akelarrea! Ontzak egin oiu, akerra horren du. Apo bare, satorzude, sagarroi bitotz basunde, arrano zain, miru bele, sorgintzarrak ez logalde. Ontzak egin oiu, akerra horren du, arrokape
gara, dilindan beltz gauen ara, ilargiaren dirdira, akerrak hartuka dira. Ontzak egin oidu, akerra horrendu, aboaka pasatorrak upa, okillo muskerra tok tok tok, gerrenan ondun, sorginak zaldun, gerrenak hartxoak iztaklok. Ontzak egin oidu, akerra horrendu, armi armokak amarlo, aker zaharra goitikan, atxo sorginak milikan, gazurredan bikorrak jan. Ontzak egin oidu, akerra horrendu, sorgina puiez akerraken, ez dukak herrik landi barren, atxoaki ez larrez larre, zugarra murdin akelarre! Ontzak egin oidu, akerra horrendu. Arrantza hona, Txiriton! Txiriton, eman liburua, mesedez, Absurde basatia, kulturizida. Sentitzen dugu, mademoiselle, baina zerbait egitera derrigortuta geunden, hoixe bainetz. Bestela, aur guztiak zuerla ikusita, liburu potolo aspergarriak irakurtzen hasiko dira, eta zu izango litzateke hori, anabasa mundiala, zurrunbilo kaotikoa, haurtxoek, liburu politak, eta egokiak irakurri behar dituzte, rollo mordoloak, txirrirentzat, hoize. Txiriton, guaxemak, ekintza borobila borutu diagu, hau! Maitane, zer, aberia galanta egin dizute bihar pajola horiek ez da? Bai, Txirri, haizu, liburu hori niretzako oso garrantzitsua da, Begira, bertan dauden lezio guztiak ikasiz gero, esamina aprobatu, eta atzerrira joateko beka bat emango didate. Atzerrira joateko beka? Bai, lurralde eta lagun berriak ezagutuko ditut. Haizu, oso interesgarria iruditzen zait hori. Eta azterketa horretara edonor presenta daiteke? Bai, noske. Ideia ikaragarria eman didaztu, Maitane. Aurki izango duzu nire berri, mila esker, Panpoxa, mila esker! Horretzegatik, baldakizu eza beste ingo dugun. Xoro gaitezen. Egun bat ez bederen, enor zoro gaitezen, pertsono hori behar dugu, anor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsono hori behar dugu, anor eta hemen. Horregatik, ate azkar barrutik, izkutuan den beste laguna, inor ez da pertsona bakarrata, gure baitan asmendua. Orain, denok, kauboi! Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, anor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, anor eta hemen. Orain,
Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, anor eta hemen. Orain, denok tximu! Denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, anor eta hemen. Egun bat ez bederen, denok zoro gaitezen, pertsonok hori behar dugu, anor eta hemen. Horregatik, atea azkar barrutik, izkutuan den beste laguna. Inor ez da, pertsona bakarrata, gure baitan asmendua. Benetan, beharrezko alda hori. Bai. Bai, beste remediorik ez dago? Ez? Penaz, pentsatu zak ondo. Begira, emango ditiat, nire muki berde bilduma, eta txiribitonen hilerik gabeko bibotea aukera esino beha duk, Ez, jauna, ez. Ez diat sobornorik onartuko. Ulertzen? Kitxo. Ederki, txiribiton, ederki. Hori xezego kondo benetan. I bestelako gizon ausartai esker egin dik zientzia modernoak aurrera beti. Ikusi, txiribiton. Irentzizak txip elektroniko hau, irentzi lasai-lasai, eta txiribiton hartaburua doktor honoris causa bihurtuko da. Txiribiton astakirtena, enziklopedia ibiltaria izango da. Hartu lasai asko. Jan, beldurri gabe. Ilustratua izango ez orduan, txiribiton. Tira, Jan, bai, ire inteligentzia frogan jarriko diagu eta. Txiribiton, kontxo, hau ez du gozaria. Hau txip elektronikoa duk, ez duk esnekatilurik behar. Irentzi lasai. Listo dago. Orain ikertuko dugu bere inteligentzia. Adibidez. Hello, Txiribiton, how are you? Zer iruditzen? Pilaz, Txiribitonek inglesez ikasi aldu ba. Txiribiton, my name is Txirri. Bapo, jarraitu nela. Txiribiton, his name is Mirri. Kontu zo izaten duan, nien hau jomeini, Ze, Mirri, inbiria daukak, ez da, harrituta utzi du, ez da? Ni pentsar, trampa hutsa izan dukoru. Hori, seguru Txiribitonek turuta elebiduna erosi duela. Euskaraz eta inglesez egiten duena, seguru. Ez. Txiribitonek talentu hori jaso du nik eman diodan txip horretatik. Argi dago, Mirri eta Txiribiton denok. Nire asmazio honi esker, aixe lortuko dudala atzerrian ikasteko beka. Stop. Estrankeriara joateko beka hori merezi duen bakarra, neu nauk, hori ze baiet. Jo, pelaz, nitza. Txip tenteltronik hori janga bere, hitzeite dianik, Obon? Euskeraz, erdaraz, frantzesez, erruseraz, baita italieraz ere. Italiera... hori egia baldin baduk ezeidak. Nola esango kekik italieraz, nire amonak mariko ringo itxusi txiki bat opari dit. Hala, harrapazak.
Italieraz. Italieraz. La mia Amoni Marigorrini zena txini, justu orain naukon akordatzen. Tira, hitz egintzat, altuxiago hitz egintzak, motel. Las, astu izaidala, astu! Ai, narru sendolena, betiko hitzekin bera. Ai, aztu zait. Ai, aztu zait. Ai, astu zait. Ai, astu zait. Ze buru txarra dudan dena asten zait. Ai, aztu zait. Ai, aztu zait. Ze buru txarra dudan dena azten zait. Ai, ero izait, ai, ero izait, ai, zebaldarra naizen, dena erortzen zait. Ai, erori zait, ai, erori zait, ai, zebaldarra naizen, dena erortzen zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, segindu zait, ai, segindu zait, ai, zenarratzan naizen, dena zikintzen zait. Ai, zikindu zait, ai, zikindu zait, ai, zenarratxa naizen, dena zikintzen zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. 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 Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. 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 Eskerrik asko, mila esker, mila... Txiribiton, zertan abil? Izi bizkatzu bat, izi bizkat. Txiribiton! Baina, Txiribiton, nik ez diete zer egin eta? Txiribiton! Txiribiton! Nixen nau, nixen nau! Txiribiton, txiribiton! Txiribiton, nixen nau, geostiko eman diana, txiribiton! Aiza, txirri, txirri! Txirri! Txiribiton, kalabide kompletoa! Babua, mutua eta behin gainean miopea, miopea! Mirri etzak farrik egin, nik uste diat, Txiribitonek ikusmen arazoren bat baduela, Iskusmen arazoak, mesez, ez dak txotxolokeria egizan, orain arte, tontoren egin dugulako, baina orain serio, ikusi guk. Txiribiton! Nere betiko laguna, ator nere besoetara! Ikusten batar, mirrien deia... Txoi. Txiribiton, nere bihotzeko azukreko eskorra! Ator nigana, ator mirrien besoetara! Ai. Txiribiton, Txirri. Txiribiton, atorrena Txiribiton. Lagunduko zuen. Txiribiton, hau ez da bateren normala, Kalte egin dian zeo zer janalduk Txiribiton.
Txirri, nik entzun diat, txorixo gehiagin jaten bada, jendea itxutu egiten dela. Tira, ez txorakeririk izan, Mirri. Honen izango da probaren bat egitea. Ea, ekartzak aulki bat, eta nik, hago hemen txiribiton, Mirri aulki ekarri arte. Txiribiton, bat, bi eta 3. Ea, txiribiton. Honuntz begira, txiribiton, hemen. Hemen irudi bat dago. Zuek ez salatu mesedez aurrak, zuek isilik egon berak asma dezala. Txiribiton, isilik aurrak, hemen dagoen abere hau, zer da txiribiton? Zakurra, txerria ala astoa. Zer, astoa esan nahi duk? Astoa? Baina, tipo hau eseu bultikondo, Eseu bultikondo, Etzeo kondo gauza bategatik, Mirri, ez hiri astoa ditu dialako, ez? Baizik eta hemen irudian dagoena zera delako, zakurra delako. Txoin, beste froga bat ingo du, beste froga bat. Mirri, ekarri bi aurtxo meserez, bata mutikoa eta bestean eskatua. Hauek, begire ze polita. Ja, Bira, gainea, zein den neska eta zein den mutila jakiteko oso horreza. Batik aldute eskota esaten badu, Jose, seinale mutila. Eta esaten badu Josepa, neska izango da. Ea, nola oso txuk izena, zer esu, nola oso izena? Nola izena? Aitziber, eta mutikoa nola izena du? Xavier. Txiribiton? Ez daki usein den neska eta mutila. Ondo argi dago. Zuek ere isilik aurrak, nire aurrean dagoena, kontuz Mirri, nire aurrean dagoena, zer da, zein da? Xavier ala Aitziber. Xavier ala Aitziber. Aitziber? Eta orain, eta Mirriren aurrean dagoena, txiribiton, nor da? Aitziber ala Xavier. Xavier ala Aitziber. Xavier! Aitziber, Xavier, oso ondo egin duzuna zuen papera, zoazte. Baina hau oso kezkagarria da, txiribitonek ezpeititu bereizten mutikoak eta neska. Mirri, ni sendagila ditzera, no, tio? Bai, hortxe gehiok ni ere oso keskatutan eok, eta keskatutan egonean baki zer da entzaidan ba. Ikusugarrizko goxea sartzen zaidala. Txiribiton, bida. Txirikatu ingo du pizkatxo bat, Txiribiton, baldaki zer dena, bida. Ui, lapurra neskagarria, txorizo kantinpaloa! Mirri, mesedez dago isilik, kontxo! Mamai, orduan izan jo txiribitoni lapurtu dian txokolatin hori bueltatzeko segituan, horretxe berda. Jantzaki beste bat eta kitxo. Nondik ateka hori abez, nik esik dieteta. Mirri, ator pixkat. Ze? Zer esan du? Txiribitonek txokolatina gandiala? Bai, lapurtu txizek, klas. Ikusi egin di beraz? Egia alda hori aurtsuak, txiribitonek... Beraz, txiribiton gezurretan ari da. Ikusiten du. Gauza bat egingo dugu, begira. Nik baditut hemen, betaurreko faltsu batzuk. Begira, lehenterik ez dutena. Orduan, proba bat egingo dugu. Txiribiton, gaizki ikusten duanez, Mirrik emango dizkian betaurrekoiek jantzi, eta beste proba bat egingo dugu, ea, hoiekin ondo ikusten duan. Ea. Haurtxoek lagunduko ditek hemen dauden letren izkien erantzunak ematen. Ea, zuen begiratu ondo txiribitonek zer dioen, eta zuek erantzun. Ea, txiribiton, izki hau zer da? A, E, I, O edo U. Ea, zer dion txiribitonek? A dio? Bai, izan dit, ba? Ondo, txiribiton, A da, bai. Eta beste izki hau zer da, txiribiton? Bara. Onoko hau. Ea zer dion txiribitonek? I aldio. I da txiribiton. Asmatu duk bai txiribiton, baina I gezurtero galanta eginago txiribiton. Betaurreko hauek faltsuak dira ez dute lenterik, beraz engainatu egin gaituk. Eta esaigu, zergatik engainatu gaituk, txiribiton? Tipo hau eze oseno, eze oseno tipo hau, Si? Uste dut, ulertzen dudala zergatik. Ik betaurrekoan egituan dotoreago egoteko, ez da txiribiton? Baina mesede, txiribiton mundu guztia baixekik. Antiojoak antzita, antiojorik gabere, tximua bezen itxusia izela. Ez. Txiribiton, entzun ondo.
Betaurrekoak jantzita, ala betaurrekorik gabe, beti dotoreago, txiribiton. Bai, motel, begira, haurtxoek galdetuko zion. Ea, betaurrekoak jantzita, ez da dotore dagoela, ea haurtxoak nola dago txiribiton betaurreko jantzita. Hori, kendu horrein betaurrekoak, eta nola dago orain txiribiton betaurrekoak kenduta? Ikusten! Ikusten. Eta mirri antiojoa jantzita nola dago? Si! Eta antiojurik gabe nola dago mirri? Itxusi! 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 Tira, ezkontzarik ez dugu izango, baina ez gara dantzaldirik gabe geldituko. Guk antolatuko dugu egundokoa eta guazen denok kale jira! Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Guazen denok kale jiran, dantza polita, dantza ederra. Guazen denok kale jiran, honetarako ez da asko behar. Guazen denok kale jiran, dantza polita, dantza ederra. Guazen denok kale jiran, honetarako ez da asko behar. Lotu eskuak katea osatu, Salto eta brinko sederki goxatu, segi aurrera, orain atzera. makurtu altsasu biti pasa. Lotu eskuak katea osatu, Salto eta brinko sederki goxatu, segi aurrera, orain atzera. makurtu altsasu biti pasa. Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Guazen denok kale jiran, dantza polita, dantza ederra. Guazen denok kale jiran, honetarako ez da asko behar. Guazen denok kale jiran, dantza polita, dantza ederra. Guazen denok kale jiran, honetarako ez da asko behar. Lotu eskuak katea osatu, Salto eta brinko sederki goxatu, segi aurrera, orain atzera. makurtu altsasu biti pasa. Lotu eskuak katea osatu, Salto eta brinko sederki goxatu, segi aurrera, orain atzera. makurtu altsasu biti pasa. Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Primeran! Iupi! Laizzer nire helburua lortuko dut. Gora txirri! Zuek ze uste duzue? Posible dela mirri bezalako hartaburu bat pertsona argi eta burutsua bihurtzea? Nik ere ezinezkoa zela uste nuen, baina gaur lortuko dut. Betirako aldatuko dut mirri atorrante ziztrin hori. Kosiko duzu. Ni pentsat, mirri estek inork ere aldatuko. Haixue, munduan ez dago nire kategoriako perlarik, Eta estrangeriara ikastera joateko beka hori, haidean irabasiko diat mundu osoan erreberentziak ingo dizkidate,
Mr. Mirri, please. Oh, Monsieur Mirri, s'il vous plaît. Miraria beharko dukik, miraria beka hori irea izateko irabazteko motel. Inbidiotsua, nire talentua gaindi ezina duk, Ire talentua, arpako jotzeko aizi bai hortan benetan abila aparta. Baina hortik aurrera, ka, Mirri. Melontzio. Zerbait aztu zeik, ala? Duda bat etorri xedak. Duda bat. Eta nola ingokeik, Mirri, oraindik ere askarrago, bizkorrago, jakintxuago, kompletoago izateko. Oso erreza da, begira. Nik ikaua zabal-zabal jarri, zabal-zabal iriki, eta nik bertan txip bat sartuko diat eztarritik behera. Horren ondoren, handagoen kabina hartan sartu, saio atomiko bat egin, eta kitxo, dena egin egongo da. Aizue, aholku bat beharko nuke, Zuei, sirbitzen zaizue. Kirten honik kasu egin beharko nioke? Ez dakit bai, seguro? Txirri, zinezkoa duk, inpiusiblea duk, Mirriren inteligentzia eta ospiona hobetzea. Baina nire lagun hauek nahi dutenez, tira. Bai? Orduan hasiko gehiu lanean? Nahi duenean, fantasma! Tira ikusi ondo. Gozua izango alda, txipori. Begira ondo, Mirri. Hemen dago, ire bizimodua aldatuko duen asmazio itzela. Tira, jantzak. Zer? Gatza falta zaiok. Gatza falta zaio. To. Ire neurrian botaiok nahi duan guztia. Hori da. Ondo hasi gatuk. Eta orain, Mirri, ator nirekin traste honen barnera. Ator kabinara. Sartu. Primeran ondo hasi gara, orain ikusiko duzue. Mirri bezalako artaburu bat, astak irten bat, persona jakintzua, bailazo prestua eta horregarria aterako zaigu. Zer, esperimentua noiz hasiko irrikitzen egongo zara ez da? Nire bai, beraz, has gaitezen lanean, ea. Abiadura bider espazioa, berdin energia sinergikoa. Pi gehi errebiken V bikoitzaren errokarratu A. Kitxo! Orain! Lagunok, zuekin Mirri eraberritua, Mirri berria, Mirri aldatua! Hanka sartu dut, nire adiskidea atera ordez katxalote bat bihurtu dut, nire laguna. Ez, motel, ni betiko txiribiton nauk, eta ez katxalote arrunta. Eta Mirri nondago orduan, nondago Mirri? Ipotx satarrorik kabina barruan eskutatuta zagok, izututa. Gaitzer di, sikiera garaiz iritsi gara berriz ere bera askatzeko zorian. Nigatik balitz, bertan zerratuta utziko nuke astebetean. Baina, txiribiton, izketan ari aiz! Txiribiton izketan ari da! Euskara garbian gainera.
Hau mundiala da, hau miraria da, Motel! Psa, tipo azkarra naiz, horixe. Txiribito lizketan, hau momento historikoa da. Eza txiribiton eta zein jenduk itxura grazioso horrekin, Motel? Oporretan noa Wisconsinera, turismoa egitera. Eta hik ere itxura patetikoa daukak, melontzio. Bye-bye! Txiribito honek hitz egiten du, hau zoragarria da! Ez dizuen nik esan ba, ni zientzilari hitzela naiz. Ea, orain mirri berriz ere birreskuratzea ondo ateratzen zaidan. Ea, orain ez dut fallurik egin behar, ea. Orain honetan, volumena, gehi volumena berdin, volumen itzela. Hori da, abiadura bidera abiadura, egundoko abiadura. Hori da, pi gehi V bikoitza berdin berakatzaren errokarratua primeran. Lagunok, zuekin mirri jakintzua, mirri poeta, mirri potentosoa. Orain ere Hau, albardau! Tu tanka, ta tanka, hau, albardau! Orain ere hanka sartu dut. Komantxea bihurtu zaigu. Irri apatxe, irri iratxe! Hau, albardau, komantxe, kaput! Ez aiz komantxea, apatxea aiz bezala. Jeronimo indioa bezala. Aizak, eta apatxean hizkuntza dakianez, beste hizkuntzaren batere jakingo duk. Ingelesa adibidez. Pincho, how are the Tispamulus? Pincho, my name is Maishus. Mirri, bapo! Wonderful, Mirri, wonderful, good. Aizak eta beste hizkuntzaren batere jakingo du. Zasango nik eri, frantzesa adibidez. Sur le pont d'Avignon, on y danse. Sur le pont d'Avignon, on y danse, Txiribiton. Parfait, Mirri! Primeran, denetik ikasi dut. Orain, errusiera hitz egitea bakarrik falta zain, Motel. Mosku, Titxatorrek, artisto, Malinski, Arenik, Stalin, Eratxon, Gorbatsov, Putin, balalaika! Txupliklu. Bapo, Mirri! Aizue, ez didazue esango bada, enaizela zientzilari petoa. Txiribiton berriro ere hizketan jarri dut. Mirri indio apatxe bihurtu dut eta iztuna, jakituna. Aizue, aurki mundu guztitik etorriko dira nire asmazioa eskatzera. Beka ez, urrezko beka emango didate niri, txirriri! Txirri, katxarro, ñañam. Txirri, katxarro, ñañam. Txirri, kabina. Ez, Mirri, ez. Txirrik talento handia du lehendik ere, hizkuntza jakin beharrik ez dutenak ezagutzen ditulako. Ni talentuko gizona naiz, ez dut ez, hor barnean sartu beharrik, ez txitik jan beharrik. Hau, albardau! Baina ni ez, nazazu esartu, ni ez, Txiribiton Mirri mesedez, ni ez dudalan sartu nahi hor, demonio, ez. Txiribiton, ederki engainatu diagu txirribagori hori, ze uste zuen horrek, Galleta roskillero xikin askarri batzu jateagatik aldatu ingo ginela. Mesedez. Txiribiton, por cierto. Baina, nola moldatu aizimutu aizanik? Horren ondo,
hitz egiteko eta hizkuntzetan eta. Ni betiko txiribiton nauk, eta ez katxalote arrunta. Jopela txiribiton, genio itzela aizi, lotxagabe guztien, buruzagia txiribiton! Non, nik irabaziko duk, urrezko beka, eta Oxfordeko unibertsitatean sartzen den aurreneko elefante babolio bekaduna izango aiz, Hoxe, bi urrezko beka eskatuko ditiagu, eta bi hor jango gaituk. Eta unibertsitatea espargarri batera joan beharrean, Wisconsinera joango gaituk, Turismo egitera, Wisconsin. Erki, erabakita zau, Baina aurrenik, zerbait borobildu behar diago ez da? Txiridon, hombrome, Haxema! Andereño Edurne, bider andereño Idoia, berdin andereño Potola. Txokolatezko pastela, bider txiribitoren txirrindula, berdin aizta belarriak. Trikitraixa gehi porruxalda, berdin porrustada baten errokarratua. Hoxe! Donostiarrok, euskaldunok, Zidon, eman. Donostiarrok, euskaldunok, zuekin, euskal zintzilari jator eta bizkorrena, ontxirri fantasmagoitia! Asto burua hundia! Victoria, abarrantzado Toria, Victoria, abarrantzado Toria. Eta gainera orain akabo ipuinak. Orain abesti poli bat abestuko dugu. Adibidez, lehenengo txo hori. Lehenengo txori, punta behatzori, beste guztien artean, txikerra dukori, trara-la-la-la, la-la-la-la-la-la, la-la-la-la-la, la-la-la-la-la. Bigarren txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, nagia dukori. Hirugarren hori, punta behatzori, beste guztien artean, luzea dukori. Hirugarren hori, punta behatzori, beste guztien artean, luzea dukori. Laugarren txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, sendoa dukori. Laugarren txo hori, punta behatzori, beste guztien artean, sendoa dukori.
batzori, beste guztien artean lodia dukori. Bosgarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean lodia dukori. Mirri, kezkatuta negok txiribitonen osasunarekin. 10 kilo zeuzkak gehiagian, soberan. 10 kilo, 10 tona, baina dieta mediterraneo zorroza jarriko xuagu. Txiribiton ez duk mediterraneokoa, artikoko mortsa baizik. Lasai, tresneria berezia prestatu diat, eta laster batean, gure txiribiton, txiribitin bihurtuko du. Txiribiton, hartu nahi alduk, txirrikola pixka bat, freskoa, eda, lasai, eda. Tira bat, dena iretzat, txiribiton. Ikusko duzue. Hala, gozatuko duok orain, soberan. Txirrikola light, 0 kaloria. Txiriton, eta oi asko erregos hori, ez zauka griperik, ez zauka griperik. Hartu labana eta sardezka eta za! Orain bai gozatuko du, oiasko hori dena iretzat bakarrik. Eman, txiu. Animo, txiribiton, dena iretzat. Baserriko oiasko vegetala, kolesteroli gabea. Bambino txiribitoni, gaur egun aldrebesa daukake, probazak pizza napolitanarekin. Babualakoa, ez da konturatu, gezurretako pizza zela. Ai, Mirri, ire atrotzo celebre honekin dieta mirriterrianoa asmatu du. Kopenak, txiribitonen esaserretu, hobi biharrez egin diagu. Begira, orain, Euskal Herriko festen abestia ingo diagu, eta aldarte honez jarrikoaz, bart nonoten nintzen ni. Bart nonoten nintzen ni. Baionara joan zinen, Zertara? bezetan ondo pasatzera. Egunaz musika ugari, zezusuzkoa nabari, soinu eta txispaz dantzari. Bar nonoten nintzen ni. Bilboran joan zinen, Zertara? aste nagusia ospatzera. Mariaia hor dator, gora besota zangoak, hau da musika zoroa. Bar nonoten nintzen ni.
Sukaldariak plazan, hasi gau ez tarrapatan, egunaz jotaketan zan. Bardonote nintzen ni, Mauleran joan zinen, zertara, maskaradan dantza egitera. Aliz jauzi aintzindarik, oiuka buame hori, txorrotxak goitik kantari. Bardonote nintzen ni, Gazteizeran joan zinen, zertara, Blankaren festak ikustera. Zeledoni ongietorri, blusekin algaran jarri, gauta egunez irri ta irri. Bardonote nintzen ni, Iruñeran joan zinen, zertara, San Ferminetan gozatzera. festa bezperean riau-riau, zezenak harrapatuko hau, gora txarangarrik itirrau. Bardonote nintzen ni, Joan zinen fezetara. Txirri, Hollywoodeko ateak zabalik dauzkatzu? Ho! Jakin aldaiteke ze misteriotan xabiltzaten zuek bihor? Misterio hau, bai zuek eta bai hemen zaudeten jende guzti honek, gaur primizian jakin ahal izango duzue. Zuekin, Txirri! Zer iruditzen? Iruditzen, jopelaz, Txirri ez, txurri! Ba, nik ez dakit zer ikusten diozuten honen besteko grazia, Mirri eta Txiribiton. Hau dena, entzun ondo, hau dena, filma bat egiteko eskatu digutelako egin dut. Filme bat egiteko, Eta, nori izango haiz filmean, Leotardo di Capricornio! Mirri eta Txiribiton, ni Txirri izango naiz. Txirri. Eta denok egin behar dugu gainera lan, Bai, Mirri, zu piano jolea izango zara. Txiribiton, kamareroa. Eta Txirri, galaia. Aizia, eta zu, iziar superstar? Ez, ni zuzendaria izango naiz. Eta paper printzipala egiteko aktore ezagun bat ekarriko dugu. Claudia Txofer. Claudia Txofer! Nirekin seko enamoratuta zegoen. Mirri eta Txiribiton kontu guztietan, kampeon! Kaixo, Claudia, arratsaldeon. Begira, hauek dira nire lagunak. Mirri, Txiribiton eta Ixiar. Kaixo, Claudia. Claudia, ensegua egiteko dana prest dago. Ixiar izango da gure zuzendaria, Mirri izango da piano jolea, eta Txiribiton kamareroa. Txirri, Zer? eta zergatik ikamarero eta ni
filmeko Isarra? Nola? Zuk, bizarra? Ez guapita, ni Isarra. Niri ez gustatzen, Miri. Ai, eta Txiri bai Zara, eta Miri Uzkara. Dena prest, zuen lekuetara, Mirri, pianora. Txiribiton ere prest da, Claudia ere jartzear, Txirri prest? Bai, prest. Bueno, dena prest baldin bagara, argiak mesedez. 3, 2, 1, ekin! Andrea, neu nauzu Txirrikitov kontea. Txirrikitov kondea zuen? Kamarero, kafea, mesedez. Begira, gaur, gauza bat esatera etorri natzeiz. Maite zaitu. Mirri eta Txiribiton, baina nondik atera duzue doinu hori? Mirri! Baina hori ez da paperetan azaltzen, mesedez? Baina oso polita da, erromantikoa. Erromantikoa? Tira, zuen lekuetara. Tira, Claudia, ondo altzaude. Bai, baina zure lagunak, Txiri, crazy, txoroak. Bueno, dena prest? Lasi, berriz egingo dugu. Zuen lekuetan? Bai, bai. Ia, argiak mesedez. 3, 2, 1, ekin! Andrea, arratsaldeon. Txirrikitov kontea nauzu. Txirrikitov kondea zuen den? Kamareroa, kafea, mesedez. Ara, gauza bat esatera etorri natzaizu. Maite zaitu. Baina... Mojon! Mojon? Oh my God! Mojon! Baina Txiribiton ikusian duzu zer egin duzun. Claudia mugitu dela, Txiribiton, Claudia ez da mugitu! Mesedez, Mirri eta Txiribiton lagundu ezazue aldatzera, gaixoa erotu egingo duzu eta, Txiriton, gu beti kampeon! Oh my God, Txiri, hau ez da posible. Zure lagunak zoroak eta petrolak. Ai, kale! Mirri eta Txiribiton zoroak eta petralak? Bai, eta zure bai misiar. Isiar! Mirri, Txiribiton, mesedez, lagundu ezazue, Claudia kamerinora, erabat guztia dago gaixoa, eta tira, lagundu ezazue. Bai horixe! Isiar, baina zer egingo dugu guk orain? Zer egingo dugun? Bai. Gu ere kamerinora. Tira. Horixe, Parisaino bidaliko diat. Paris? Paris. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, danborra nik jotzen dut. Pron, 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 pron. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, biolina nik jotzen dut. tiriri, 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 tiriri. Pron, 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 pron. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi.
jotzen dut. Baita guk ere. Turutanik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut. Baita guk ere. Txindatanik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Baina oso garrantzitsuak. Denbora asko egon zarela zai bi hitz horiek esateko. Eta zure barruan sakontasun horretan dauzkazun sentimentu guztiak adierazi behar dizkiotzu. Bai? Bai. Baina... Jabetuko naiz. Izier, Zer? Claudia prest dago eta badator. Bai? Badatorrela, datorrela. Eta denok prest bagaude, lanari ekin behar diogu, bai? Ja, Txirri prest zaude? Prest. Mirri, pianora, Claudia ikusten dut prest dagoela, Txiribiton ere horro omen dago. Bueno, argiak. 3, 2, 1, ekin! Arratsaldeon, Anderea. Txirrikitov kontean hauzu. Txirrikitov kondea? Zu hemen? Kamareroa, mesedez, kafea. Bai. Gauza bat esatera etorri natzaizu. Maite zaitut. Baina izarra joiten duk hemen, Mirri! Irea pianoa duk eta ez kafea, bandeja! Eta Txiribito non dago? Hementxe! Baina, izi zer gertatu da hemen! Ez naiz konturatu, zakit, ba... Hain antzekoak dira Claudia eta Txiribiton? Antzekoa? Eta Txiribiton eta Claudia antzekoak dira, nik zeren antza daukan nik ba, Ik? Bai. Txirrirena. Bai, no, baina... Eta orduan non dago, Claudia? Oh my God, where is Txirri? Oh, Claudia! Zatoz nire besoetara hemen naiz. Bi traketxauek, baina sufritu erazingo zintuzten eta izutu egingo zintuzten. Baina zu? Zu ez Txirri? Zu ez kondea? Bai, Claudia, ni naiz pizartxoa eta bibotea falta zait, baina Txirri naiz. Eta hilea? Hilea. Hilea, hemen. Bai, Claudia, Txirri naiz, Txirri! Bai!
egia. Baina, egia alda, ez zerela konturatu Klaudiaren lekuan txiribiton zegoela. Beira, txirri egia esango dizut. Txiribiton pelukarekin edo pelukari gabe, Klaudia hoi baina askoz jatorrago eta xarmantagoa da. Ez aldala. Hoixe da. Bai? Eta gure filmea zer egingo dugu? Ezingo dugu Hollywoodera joan? Hollywood eta filma. Gu hemen gaude, Euskal Herrian, Bilbon eta gure barrebusara importantea. Ez aldala, eutxi goiari, altza zuek! Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera, gaur garagu onaxe etorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Justo handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa amaitzean. Eta itzuliko gara horrengo batean. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Eta gero, txopasen kaldero, crían hijos gordos, como mongordos. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Neskizerra joaten dira Magdalenara, santuari eskatuena zeinaron bana, komeni basta. Santuak esaten die buruarekin ez, zergatik lehenago akordatu ez, orain bat ere. Bat eta bi eta hiru eta lau, 10 gehiago dira 14. Bat eta bi eta hiru eta lau, 10 gehiago dira 14. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Izugarri gustora egon baikara, ez gu bakarrik baita gure barrebusare bidea ikasi du gainera Arriagarako bidea, eta datorren astean ere, hementxe izango gara. Agur bilbotarrak! Agor moñoñoa! Hemen utzita gure adiskideak. Hemen aurratxo eta kuraxoak. Hemen barre algaro eta irriak. Barrebusar